ere maiten ez diren bohokak dira aitzinetik galtzen. Ez ote dugu jadanik garaipen eder bat, aitzinekoek utzi etxe, lur eta hizkuntza, denak gure esku ondokoek pasatzeko. Gaur egun, edozoinek bereganatzen ditu, garai batean abertzalek bakarrik defenditzen zituzten ikusmoldeak. Orai, segi gogoeta, amestu, sinetsi, gaurkoa atzo finkatu zen bezala, biharkoa gaur da moldatzen eta obratzen.